Bai, igoz, eta azken galdera. Nik ez da egitez, azken urte hauetan nik hemen barko asko ikusten ditu, baina arrantza ontzia basurako azena bakarra. Galdera da, nola ikusiko zenuteke zauek ez? Arrantzale moduan, adibidez, politikatikan edo udaletxeetatikan komisio bereziak bultzatuko balira, beste komisioak dauden moduan, kulturako komisioa edo euskarako komisioa, adibidez, jasangarritasuna eta arrantzaleren inguruan komisio bat, zeuden artean eta udaletxeen artean, adibidez, kalamuaren etorkizuna besteko, ez? Kalamua eta posible badimada beste kalamua 2, kalamua 3, ez? Edukitzeko lekition jasangarritasunaren eredu izaten, ez? Nola ikusiko zenuteke, zuk patroi bezala, ez? Bueno, bai, txartozan egongo, uste, bultzatxu bat edo hartzia nundi da politika mailan, udaletxetik edo... Baina, bueno, nik ikuste duten hemen da, esatzen moduan erreleburik ez daukagu eta hori bultzatzeko ez dakit zelanengo leukon udaletxetik ero beste nondik. Orokorrian eskertuko genduke bakiu senadore batzuk eta senautik eta Europan beba eta enjabela jasangarritasuna eta gure ofizioaren alde. Ofizio tradizionala eta jasangarria dan nenian, horri bultza demoteko eta bestien ofizio txarrat izenen kontra pelagikuak adibidez, horren kontra txeko eta badao, baina, hemen udaletxe mailan da, nik hemen uste lekitxo behintzat portuak hartu da bela dana turismuari begira, ez? Hemen dauzen terraza guztia lehen bodegak zirian, trastua gordeteko eta bodegak, arrantzako bodegak, eta ondan atiraz terrazak, ez? Zer ez da egin, edo egin izan, edo etxeko, nik uste hori berandu dela, lekitxo baten, nik uste hori berandu dela. Ez hautzen moduan, ez dago eta releborik, eta kontu xunegoa zamaitxuko da. Bueno, isalek, gazte bat badakoa neuaz, nahiz eta ez izan familikua. Animaten bada, igual. Lehen esan dit semea, baina alaba de bakak eta alaba de estek animatzen, ez? Bai, ez hori, alaba beba isaleke, baina, ez dut uste. Semia ez alabia animako danik. Baina, besteren bat animaten bada, hor postuan, nire postuan errelegu hartzen, guk aguantako genduke, txalupia horrek bitzen. Kalamua biziria dagoen bitartean, ez? Bai, gure kalegin engo genduke. Hone, karo, nik neure jubilazio heltzen danean, jubila nahi neuko, ez da? Normal moduan. Eskarrik asko igot. Bale, ederki.